Eta gero nagusitzen, zezuok zuizen zara hijas de Mariako edo? Ze horrek hijas de Maria egoten zan, ez da? Eta negaile gazta, jantzari bezine itxe, akaboen borro bilitzuak ze, erremeri bezi bargan iztagazan, jantzari bezinei, erremeri joan da mamalia madurezkinen otro zetako jogo zoa. Bai, baina hija de Maria izetearren ezin zan jantzarekin? Ezin jantzarekin. Ja. Ezin jantzarekin. Ja. Bai, baina mutilekaz batera ez? Nada. Ze edadetan hasten zinen hijas de Mariakoak izeten? Ze edade esan dut pasa, bai duzu, eta amabi urteraz frizida joan itzen, eta artean, hija de Maria, amabi urtera artean, una mokoa. Bai. Baina hijas de Maria, apurbetean, gaztetan bere izeten zan gero, nagusitzu hauten bere, ez da? Bai, izta zan. Eta zer aukitzen zen duen, medailea aukitzen zen duen? Medailea gutxen duen. Lasoagaz? Bai. Ze koloretako laso izeten zan? Zuri edo. Zuri. Eta tomekatan tan bezala eta joateko izteken. Eta iminten zen duen, domekaro imintzen zen duen gero hori medailea eta lasoa eta? Bai. Eta ze horrek hijas de Mariak, zein izeten zan euren egin beharra? Egin beharra, ez horrez hori zen. Hijas de Maria eta Elixara joan eta hango biharrak, Elixak nahi txantzuzo biharrak egitxe, ez horren zeilik. Erren behir eta mutiek azibidire kontuzte, abaiek zaten duen nario behir du behar. Bai, ordune Elixea bere gogor sartuta gozan, ez da? Abaiek bere ama primitxo zitzu zan berotute, eta ama pergarroto zitzia eta dana jastigu. Dana kontrolata egoten zan, ez da? Bai. Bai.